Marrubia handia. Begira zelako fruta daukagun gaur. Wow, zelako itxura. Zuk ekarri duzu, Ander? Hala, Kiles, galdetu. Ze fruta nahi duzu? Marrubia handia. Marrubia handia nahi duzu. Ze fruta nahi duzu? Marrubia handia. Ia, hurrengoa. Kiles, noren txanda da? Aizearen txanda da. Aizea, ze fruta nahi duzu? Sagarra? Zer daukagu? Platano eta marrubia. Platanoa eta marrubia, zein nahi duzu? Fresa. Marrubia. Handia. Marrubia.